Kerman Top Model. Kaixo, egunon. Parkatu, hemen ez dugu asegururik, entziklopediakorik eta horrelakorik behar. Ondo gaude. Ez. Ni modelo izateko izena ematera nator. Zu modela, adarra jotzen ari zara. Ez dakizu zenbat neski bota dizkidan loreak kaletik nentorrela. Loreak, ez ziren bat tomateak izango? Zuk uste duzu itxura horrekin modelo izan zaitezkela? Bai. Hainbat eta hainbat modeloek honelako prakak erabiltzen dituzte, eta jertxeak, eta begira zapatak. Begira ze polita zapatak. Bai, lo egiteko, bai. Aizu, sartu bezain pronto, eskerreko begitik hartu nauzu, Hainbat emakumek ez dakite benetako dandi bat identifikatzen. Bai. Hainbat eta zenbait zenbatzaileek mugagabea eskatzen dute euskaraz. Horren bestez, hainbat emakumerekin edota zenbait neskak esango dugu. Okerrak izango dira hortaz, hainbat emakumeekin edota zenbait neskek bezalako formak. Barkatu, modelo izateko? Aurreko bera zara, ez nauzun gainetuko. Egia da, horreko bera naiz, baina beste aukera bat eman behar didazu. Badakit ez naizela oizko modeloa. Baina horra hor nire sarma, Eta azalduko didazu zein den zure sarma eskutu hori? Ba, ni benetazko mutila naizela. Euneko naturala. Ze, modelo asko operatuta daude. Gezurretazko Espainia dituzte. Gezurretazko hilea, gezurretazko, Baina baldakizu desfilatzen behintzat? Noski baiet, nahi bai duzu frogatxo bat egingo dugu, Eta erakutsiko dizut benetazko estiloa daukada. Begira. Kermanek soinean daraman alkondara Moschinoren benetazko diseinua da. Eta Kermanek ezoizko estiloa du aurtengo uda-berriko denboraldian soinean prakak eramateko. Ohikoa, benetakoa eta gezurrezkoa esango dugu euskaraz. Kontuz horren bestez, ohizkoa, benetazkoa eta gezurretazkoa baztertzekoak dirata. Gogoratu, ohiko modeloa, benetako hilea eta gezurrezko Espainiak esango dugu. Pasarelan agian ez naiz oso trebea, baina hainbat neskak esaten du argazkietan oso ondo irtetzen naizela. Begira, Begira. Gainera, nire hortzak benetakoak dira. Honar ezazu, benetako modelo bat ematen du. Gainera, hainbat andregaik esaten du, naizena baino gazteago ematen dudala askoz ere. Oso umea zarela esan nahiko zuten. Gainera, txikitxoa zara, zenbat neurtzen duzu ba? Nire neurriak, sinistu gero, Nire neurriak ezoikoak dira. Gogoan izan zenbait eta hainbat zenbatzaileekin mugagabea erabiliko dugula eta ez mugatu plurala. Beraz, hainbat neskarekin esango dugu eta ez hainbat neskekin, edo zenbait adiskidek esango dugu eta ez zenbait adiskideek. Argi geratu da, ezta? Bueno, bestalde, gogoratu ohiko, benetako edo gezurrezko esango dugula eta ez ohizko, benetazko edo gezurretazko, Horrekin geratu, ohiko, benetako, gezurrezko. Ohiko, benetako, gezurrezko. Argi dago, ezta? Bueno, badakizu, honekin edo harekin, baina egin.